Gaurko Gazteratu saioan aldiz, Beñat Mendiola bertsolari gaztea ezagutuko dugu. Ni Beñat Mendiola naiz, 15 urte ditut, Arrotxapean bizi naiz eta Biurdanen ikasten dut. Bueno, zu bertsolaria zara, ez? Nola hasi zinen bertsolaritzaren munduan? Nire aitari asko gustatzen zaio bertsolaritza, baditu lagun batzuk bertsotan ari direnak. Eta ikastolan, amaiurren, apuntatu zidan, 5. mailan. Eta geroago hona etorri nintzenean, bertso eskolan apuntatu nintzen, eta geroztik hor nabil. Zer da bertsolaritza ikastean zailena? Bertsoa momentuan egin behar duzula, eta oso zaila da. Eta hori praktika egila Nola ikasten da, ez? Da gauza bat oso zaila ikasteko. Azkenean zu da improvisazioa, ez? Nola ikasten da improvisazio hori ongi egitera? Astean ordu bat, bertso eskolara joan da, eta hor bertso batzuk bota, eta denbora pasala ikasten zoaz. Nafarroako eskolarteko txapelketan parte hartu zenuen, nora izan zen esperientzia hau, kontatu pixka bat zergatik erabaki zenuen parte hartzea? Bertso eskolan esan zidatena apuntatu nahi nuen, eta esan zidaten nire kideek oso ongi pasatzen dela, eta nik ere gogoan nuen nire lehenengo aldia zelako, eta horregatik nintzen. Txapelketa baino aste bat lehenagoko egunetan oso urduri nengoen, baina han nengoenean bertsoak egiten, asko zero beto eta oso ongi pasatu nuen. Errepikatuko zenuke esperientzia? Bai. Zein izango da parte hartuko duzun hurrengo lehiaketa edo zerbait daukazu buruan? 2 aste barru, ez dakit ongi noiz, baina badaukagu hemen Arrotxapean beste bertso saio bat, baina bertsoa gure artean bakarrik, bertso eskolako kideen artean. Zer da bertsolari izatearen alderik gogorrena, alde gogorra baldin badago? Jende batzuk igual egiten dizula, bertso zale izateagatik, baina badago beste jende asko gustatzen zaiona, eta horiei kaso ez eginda, gustatzen zaienei kaso ez eginda, ja... Baina zaila da ez batzutan. Bai, baina bueno. Kritikak ez entzutea. Uste duzu Nafarroan lehiaketa aski daudela? Bertsolaritza lehiaketa aski daudela? Gazteentzako bai. Bueno, gutxi garata. Eskolartekoan 6 izan ginen, eta ez badago jende gehiago, ezin dakin. Zuk faltan botatzen dituzu gehiago edo horrela hori daudela uste duzu? Finala baino gehiago bertso txapelketa gehiago, hobe hori izango zen. Egingo dugu pixka bat gazteak eta bertsolaritzaren inguruan. Uste duzu gazteei bertsolaritza interesatzen zaiela? Orokorrean? Orokorrean ez, baina badago jendea gustatzen zaiona eta etortzen dela ikustera eta bertso saiotera beste batzuk ikustera. Uste duzu hurrengo belaunaldiek bertsolaritzaren biziraupenean lagunduko dutela edo kontrakoa izango dela? Galduko dit zerbait dela uste duzu? Nik uste du berdin jarraituko dela, edo agian hobeki. Ez dakigu, Ez nahi jakin. Hitz egingo dugu pixkat bertsolaritzaren inguruan. Orokorrean, zuk erreferenterik daukazu bertsolaritzaren munduan? Ez, baina bertsotan egin eta... Edo zein da zure bertsolaririk gustokoena? Joanes finalera iristea daukan adinarekin asko guztaidan, eta hori nahiko nuke. Ikusi zenuen pasaren urteko txapelketa? Bai, han egon nintzen. Egon zinen? Bai. Eta zer moduz esperientzia? Ongi, nintzen asko aspertu, ordu asko dirata eta baina nintzen bertsolarikutako lagunekin eta nahiko. Zer uste duzu suposatzen duela bertsolaritzak euskal kulturarekiko? Nik uste dut euskaraz
kantzatzeko toki bat dela, eta hor bertso saio batean denak dinez euskaldunak, euskeraz egiteko toki hon bat. Eta zer suposatuko luke bertsolaritzaren desagerpenak? Gauza oso polit bat desagertzea, eta bertsozalea den jendeak ezin izatea bertso munduan egon. Zein da zuk bertsoak egiten dituzu, bertsoak ez, bertso saioetan parte hartzen duzunean, zein da zure zatirik gustokoena? Edo gehien disfrutatzen duzun partea? Amaieran ja ez duzunean bertsorik egin behar, eta besteak entzuten dituzunean, eta geroago jendeak nola dagoen pozik zu kantatu duzunarekin. Zuk badaukazu zure bertso gustokoenik edo? Ez. Zer esango zenioke bertsolaritzan hasi nahi duen norbaiti? Bertso eskola baten apuntatzea, eta hori jarraitzea eta bertsoak nahiko ongi egiten dakienean, bertso txapelketa batera apuntatzea eta kasurik ez egitea zerbait esaten dien jendeari, zerbait gaizki esaten dien jendeari, eta jarraitza bertsotan. Hurrengo txapelketa baten bat ikusteko pentsatu daukazu, hemendik gutxira edo? Ostiral honetan agian hemen egongo da bertso saio bat, Bitxori eta Josurena, eta agian ikusten egongo naiz. Eta ja negatik bukatzen goaz, baina ez dakit azken hausnarketarik egin nahi duzun edo zerbait esan nahi duzun? Nire adineko jendea apuntatu daitela bertxotara, horrela jende gehiago izango gara eta asko zeratu pasatuko dugu. Mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik. Zori. Kaixo, gaur bi gonbidatu ditugu, Pui eta Manu. Huesos proiektuaren inguruan hitz egitera etorri dira. Beraz, lehenengo gauza gustatuko hitzaidake bakoitza pixka bat bere burua azaltzea, ez? Kaixo, hasiko naiz. Mendikan, bai. Ni Pui naiz eta idazten dut eta errezitatzen dut, narratzailea naiz, dantza ingurunean eta musika ingurunean ebai. Orain Donostin bizi naiz eta proiektu oso poli bat atera dugu elkarrekin, Manukin. Así que kaixo Manu eta orain hitz egingo dugu Huesosi buruz. Kaixo, ni Manu Gin naiz, Donostiako musikaria, eta, perkusio klasikoa ikasi nuen, eta pixka bat azken urtetan ibili naiz proiektu ezberdinetan, ez? Perkusio klasikokoan, edo garaikidekoan, edo sorkuntza propioetan, eta horietako bat, ointxatea eguna da, Huesos Puirekin batera. Primeran eta orain hasieratik, nola sortu zen proiektu hau edo ideia hau? Nola izan zen hasiera? Hasiera izan zen 2021 liburu bat argitaratu nun, Agua, Huesos y Poesia, ditzen dana. Eta nahi nitun poemak eta testuak musikalizatu. Orduan Manuri deitu nion, ze nahi nitun perkusioarekin musikalizatu. Eta lehenengo edo aurkezpena egiteko, liburuaren aurkezpena, hori, musikarekin ere batera egiteko. Narrazioa eta, emanaldi batekin. Orduan Manu deitu nun, eta Manuk baietz esan zuen, eta hemen gaude. Huesos, poesia kontzertuan, poesia musikalizatua edo poesia eszenikoa deitu dezakegu horrelako zerbait. Ez, Manu?
Mhm. Bai. Horrela izan zen, deitu nindun Puig 2021, eta Aste Santuan edo inguru horretan, eta ibili ginen ensaiatzen bilabetez edo horrela, eta egin genuen kontzertu bat aurre estreinaldia deitu geniona edo, pixkat ikusteko nondik nora zijoan, eta ikusteko ere publikoak nola sentitzen zuen, eta ze iritzi zeukan, eta pixkat horrela. Ze gu egon ginen bilabete lanean, baina ez genekin oso ondo noruntzak inoa zen, ez? Azkenean poesia erzitatua eta musika dana batera, baina bien arteko elkarrizketak zentzu propio bat eduki zezan, ibil ginen lanean, eta, hortxe bukatu zen kontzertu horrekin, eta ikusi genuen, proiektu interesgarri bat genekala esku artean, eta jarraitu nahi genuela horrekin lanean. Puig deitu zizunean eta proposamen hau, ez egin zizunean, zer deitu zintuen arreta edo zergatik esan zenuen baietz? Aztekotarein deitu zian, hori esan duna, ez? Liburu bat aterazula, edo ateratzea hartzegoela, eta nahi zitula poemak musikalizatu perkusioarekin, bateriarekin hasieran, eta nik perkusionista naizenez, nik eraman dut gehiago nire terrenora, baina bateria batean oinarritutako set batean, Eta atentzia dituztian, azteko, asko gustatzen zaidalako hitzek duten erritmika, hortan gaina lan egin un pixka bat aurretik, eta orduan, oso interesgarria eritu zitzaidan, eta gero nola, ez gaude agian oso ohituta perkusioa erabiltzea emozioak adierazteko orduan, ez? Beti, igual klasikoa da esango detena, baina triste gaude orduan biolinek jotzei dira, edo alai gaude orduan, haizeak imaginatu itzategu, edo horrelako goztak, eta karo, dana perkusioarekin egitea eritu zitzaidan oso erronka polita, eta interesgarria. Bai, hori galdetu nahi nizuen, nola egiten da hori, poema bat daukazute eta nola jarri ez dakit perkusioa horri edo nola hartzen da erabaki hori, nola egiten da, nola da prozesua? Prozesu oso polita da. Elkartzen gea eta guk egin deguna da hitz egin testuari buruz, lehenengo, edo Manuk galdetzen zian, zen nahi dezu espresatu edo zeri buruz dijoa testua, eta nik irakurtzen dut testua, eta Manuk beti esatet kesun mago, berak musika jartzen du, ez, bere hizkuntza bezala. Orduan gero hor, ez da pum, batean, ateratzen, gero hor jolasten dugu. Zuri gustatu zaizu edo ze jarriko zenuke, nola egingo zenuke, agian hemen altuago, agian hemen baxuago. Egia esan da nik batzutan hitz egiten, ez dakit nola ulertzen duen, berak, ze jartzen naiz, hori, hemen pum, eta gero tiki, horrelako gauzak, baina ulertzen ditu, ez? Eta azkenean, disko oso polita geratu da, gero hitz egingo dugu, ze grabatu dugu disko bat, Huesos izenekoa, baina agian zerbait esan nahi du orain Manuk honi buruz. Prozesua pixka horrela da, ez? Eta hasieran gainera, igual, hona da kontatzea, hasierako prozesua nola izan zen. Ze gerora jungera ere ikasten, ez? Nola landu goz, poemekin eta musikarekin. Baina hasieran gogoratzen naiz zela, Puik errezitatzen zituen poemak, pasatu zizkian aurretik eta errezitatzen zituen, ikusten genuen ze poema izan zitezken interesgarri eta zeintzuk eraman genitzazken leku batera eta zeintzuk beste batera, eta nik proposamen musikalak egiten nizkion, ez? Azten zen rezitatzen eta nik gainean jotzen. Eta goratzen ez hasieran oso gauza, itxia ez dakit, baina nahiko gauza simpletara jo genuela, pixka bat lanketa hori egin alizateko, erritmo jakin batzuk jarri, pixkat errestu, eta gerora ja hasi ginen, mundu gehiago ezagutzen, eta asko improvisaketatik, ere sortzen, gero apuntatzen improvisaketa horietatik batera diran ideia interesgarrienak, eta hortikan lantzen, ez, pixka bat. Eta gero asko lotzen, hemen
bilo batera goaz, hemen ez, hemen jarretzen zaitut, hitza hoi emango diogu garrantzia, edo ez, emozioari emango diogu garrantzia, orduan bakoitza aske dijoa musika honen gainetik, eta bueno, orduan nor dago denbora guztian elkarrizketa betean, ez? Batzutan ni jarraitzen dut, bestetan berak, eta ni, eta beste batzutan goaz bilok leku berdinetik. Eta hasiera batean, hau egitea erabaki zenutenean, nolabait ideiaren bat zenukaten esan nahi dut. Helburu bat zegoen, adibidez, jendeak entzuterakoan, hau sentitzea nahi dut, edo hau pentsatzea nahi dut, horrelako ideiaren bat zegoen, edo esaten duzute moduan improvisatuz joan zarete eta sortzen zena aurrera ateratzen zenuten. Nik uste, agian ez dut ulertu galdera, publikoari, bai, bai eta ez. Gero, emanaldia ikusteakoan, nik uste, zuk entzuten duzu, ikuste duzu, ni mugitzen naiz, Manu ere bai, eta ikuste duzu emanaldia, eta sentitu dezakezu, ez dakit, zure mundura eraman da, ez? Hori. Badago testu bat, rabiari buruz hitz egiten duna, ez? Orduan, bai, badakizu, oso altua, oso intensoa da, orduan, badakizu gero kanpoan hori nabarituko dela, ez? Baina niretzako hori ere bai politena da, ze gero publikoa gerturatzen da eta bere esperientzia kontatzen dizu. Ni horrela sentitzen naiz, edo hau ikusiet. Normalean esate dutena, edo nire gustatzen zait hau entzutea, ikuste dute bi hizkuntza, hitzak dira alde batetikan, poemak, testuak eta beste aldetikan musika, eta nola batzutan egite dugu, nola esan, toma iraka, ez? Gaude hor pinpan, sokatira bat bezala, eta hori, bai, publikoak nabaritzen du, sentitzen du, edo konektatzen du horrekin. Bai. Nik uste ez dugu inoiz, azkenean testuak dira, eta testuek gauza jakin batzuen inguruan hitz egiten dute, nahiz eta interpretazio ezberdinak eduki ditzaketen, ez? Baina, uste, ja badaukatela konotazionek handi bat. Baina, kontzertuan bertan, batean entzuten duenarentzat, gelituko da testuko gauza batzuekin, baina musikak ere eragingo dio, edo errezitatzeko moduak, edo aipatzezun bezala, ez? Justo rabiaren esan duena, da poema bat puik bakarrik egiten duela. Orduan ja errezitatzeko moduak ere eramaten zaitu emozio batzuetara. Eta uste, pixka bat improvisatzen jungerala, baina bai zentzu bat eman nahian musikari eta poemarekin akordez joan zerbait, ez? Egitea. Eta uste, emozioen aldetikan, librea dela interpretazioa, baina, testuek nola gauza jakin batzuen inguruan hitz egiten duten, pixka norabide bat badaukate. Naiz eta improvisazio hori badago, egon da. Claro, eski oso ezberdina izango da, esaten zuten bezala, zure etxean zu liburua irakurtzea edo poemak irakurtzea eta zuk interpretatzea edo horrelako emanaldi batera joatea eta puik irakurtzea eta zu musika jartzea, ez esperientzia oso ezberdina izango da. Bai, nipitzetzen da iet. Bai, jendeak irakurri duena liburua, edo kontzertua ikusita gero liburua irakurri, batzuk esaten ziaten, bai, puiren ahotsa entzuten dut irakurtzen den bitartean eta horrelako. Bai, nik uste ez ezberdina izan behar dela, bai. Eta... bai, barkatu. Ez, guztiz ezberdina da, testu bat narratzen, edo zein testu bat errezitatzen edo narratzen, manipulatzen dezu.
zuk irakurtzen baduzu liburutik, ba, lehenengo aldiz, ba, ezberdina, guztiz ezberdina da. Nik errezitatzen hori manipulatzen dut, ez, alde batetik, ze, ba, emate diot hemen, ba, intensitatea, hemen baxu egingo dut, hemen, ez da gize orduan, bai, beste gauza da, ez, bai, uste. Eta liburu horretatik nola erabaki zenuten ba ze testu hartzea edo ze gai motak aukeratu zenituzten? Ja, barkatu, nik uste... Vale. Aipatuko dut gauza bat, eta gero ja uzten dut puiri esplikatzen uste dela bere terrenoa gehiago. Ez dut entzun barkatu, Ez dut entzun. Bai, juntzait kobertura. Bai, ez hori, galdera zela nola erabaki zenuten liburu horretatik ze testu aukeratzea edo ze gai mota aukeratzea erabaki zenuten. Eta, aipatu nahi nuen nazan, nire aldetik, agian hasieran batez ere, eta orain ere, testu berriekin eta horrela, naiztela zet begiratzen horren beste, gai konkretu bat duen edo ez, baizik eta nola dagoen poema erekia eta nola den, ez? Eta ze musika duten hitz horiek, eta nola errezitatu daiteken, eta ze lekutara eraman dezaken, noski mezua ulertzen zoa, baina igual hasieran nintzen horren beste hortan fijatzen. Eta orain ja, Ba, niretzako, nola, bai, pentsatuta dago emanaldi bat emateko, orduan esentzu bat eduki behar du testuaren aldetik eta musikaren aldetik. Orduan, zentzu hori, ba, justo orain, emozioi buruz hitz egiten dugu, ez? Orduan, bale, ba, rabiari buruz edo amodioari buruz maitasuna da, ez? Maitasunari buruz hitz egiten badugu, ba, ez ditut sartzen bost testu hori buruz. Ba, agian sartzen dut, bat emozio honi buruz, beste bat honi buruz, eta gero tartean, ere hasieratik bukaeraino arte, euki behar dute zentzu bat ere bai. Bai hori, egin dezakezu nahi dezuna, emanaldi bat da, ez? Hitz egin dezakezu beldurrari buruz testu guztietan, baina emanaldi honi, huesos emanaldian horrela pentsatu nuen, ez? Ba, ritmo ezberdinak egotea ere bai, eta gero hor sartuta ere musikalki, ez? Ba, hasten gea pixka suabe, gero ba, igotzen da, ez? Gero ba, pixka suabe berriro, horrela ite dugu, ez? Hor bai pentsatzen dugu publikoan. Bai. Eta, bueno, orain bai, ba, gustatuko litzaidakit egitea ba, diskaren inguruan. Nola dijoa hori? Ba, grabatu dugu. Salido del horno, esaten dena. Bueno, grabatu dugu, baina ez dugu atera. Estrenaldia ingo dugu Gastezenan, Donostin, maiatzak 27an, bai? Eta grabatu dugu Meka estudioan, hemen gertu Oiartzunen. Eta, bueno, esperientzia oso interesgarria eta polita izan da. Biniloa aterako dugu, maiatzan ere bai,
eta urrengo hilabetean ja egongo da deskarga digitala egiteko, baina bakarrikan atera dugu kanpaina bat, diskoarentzat, crowdfunding bat, orduan hor dago aukera edo sari bat hauxe da, ez? Deskarga, sari pilo bat daude, baina hau bat da. Orduan, hor gaude, promoa egiten, mugitzen, azkeneko gauzekin, ja diseinuarekin, soinuarekin, bai, hor gaude, Bai. poz-pozik. Bai, diseinua Rebeka Elizegiren collage bat, aipatzagatik. Eta diskan parte hartu dute ere beste musikari batzuk. Egon dira Carlos Arantzegi da, ez? Bai. Manon, pianista, eta Jakob, bajista. Orduan, ere aprobetxatu dugu, Puiren urte hauetan zehar bidelagun izan diren beste musikari batzuekin ere parte hartzeko, eta azken urte honetan ere Manonekin pare bat emanaldi egin dituzte, eta ere parte hartzeko beraiekin, ez? Eta diska horretan eslatuta gelditu daitezen, ez? Pixka bat. Eta horrela ere, perkusioa da denbora gehien bat, baina, badago piano bat, badago baxu bat ere bai, pixkat ezberdina. Eta hupik esan duena, crowdfunding kanpaina bete-betean gaude, ja bukaera, ez dakit bideo noiz argitaratuko, baina, hortxe egongo da bukatzear, ja, eta hortxe dijo, azkenean esfortzu handi bat da denontzako ez, disko bat ateratzea, ezinentzat, eta guk erabaki genuen horrela egitea, pixka bat, jendea egia esan oso ondo erantzun du, eta orduan oso pozik gaude, baina hortxe, kanpaina bete-betean. Eta behin diska ateratzen denean, zer espero duzute, nola gustatuko litzaizueke izatea jendearen harrera? Ona. Imaginatzen dut. Ja jendea hortxe dago, pasaden urtean hori, probatu dago, ez? Orduan, emanaldi batzuk aurkezpen batzuk egin ditugu, eta oso ona da erantzuna, bai, oso ona da. Bueltatzen dira, eta gero hortxe daude, ez? Orain hori kanpainan, edo zerbait mugitzeko, ikuste, gauza ez, erantzun oso polita, oso polita, eta... Ni oso kurioso nago, esan dezuna lehen, ez, liburuarekin gertatzen dena, etxean irakurri edo kontzertua ikusi, edo emanaldia ikusi, berdina gertatuko diskarekin. Eta orduan, kuriosidade handia dakatea jendeak, lehenengo, jende asko kentzutea eta konpartitzea gehien, ez? Baina, iritzi zait interesgarria ere, jendeak nola entzungo duen etxean, eta edo zein egoeratan entzungo duen, ez? Ze azkenean poesia musikatu disko bat, ez da edo zein egunetan eta edo zein momentutan entzuteko, noski. Eta orduan, jakin edetea jendeak ze iritzi eukiko duen horren inguruan, eta, pixkat hortik. Eta behin diska argitaratuta, zuen asmoa emanaldiekin jarraitzea da edo nola? Bintzat asmoa da emanaldiak tope. Hori guzti zabaltzea, egia da pixkat ibili gala frogatzen, espazio ezberdinetan, eta bar. Ikustenea antzoki batean egin genuen, eta antzoki batean ere estrenatuko dugu, baina nahi genuen hortikan atera, eta sala txiki batean ere funtzionatu ezak esan ondo, eta pixkat hori da asmoa, emanaldiak aliketa gehien eman, eta ikusi, jendeari interesatzen zaion edo ez, gustatzen zaion, eta aliketa gehien zabaldu. Zer esango zenioke jendeari animatzeko estrenaldira joateko edo diska erosteko edo diska entzuteko, zer esango zenioke, ez? Nik pertsonalki uste esango niola dela
kontzertu bat, emanaldi bat oso berezia. Ez dena egunerokoan ikusten, ez ezagutzen, egia da azken urteetan spoken word eta mundu hori nahiko zabaldu dela, baino dela gauza bat nahiko ezberdina. Eta alde horretatik hori, ez? Kuriosidade horretatik joatea jendea, ez? Ze izango da, hau, eta ze aurkituko dut, eta poesia ordu bete kontzertu batean, igual gehiegi da, jendeak gehienetan hori pentsatzen du, baina gero kontzertua martxan jartzen denetik bukaera arte, jendea hor goten da oso engantzatu da. Egia da, puiren errezitatzeko modua oso berezia dela, eta musikarekin lagunduta, nik uste denontzako erakargarria izan daitekela, ez? Publiko mota guztiarentzat. Eta pixkat hortikan. Eta gero, diska, beti dela esperientzia interesgarria gauza ezberdinak entzutea, eta etxean eukitzea nahi zunen jartzeko, beraz, erosteko, alduten gehienek eta alduten guztia. Bai, jendea animatzen den, eta, bueno, nire partetik ez daude galera gehiago, ez daki zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, edo... Bueno, hasteko eskerrak ematea elkarrizketa honengatik, esan polita da horrelako, bueno, elkarrizketa egiteko gogoa zabaltzea, eta proiektua mugimenduan dagoela ikustea, eta horrelako zerri jartzea, oso pozgarria, indar asko ematen den goza da. Eta, oraingoz ez dauzkagu data itxi gehiago, erdueraz ezin dut animatu jendea beste egun batzuetan etortzeko, baina, bueno, diegotea, bai, sare sozialetan edo agertzen danari, eta beretan animatza, esperientzia berri bat bizitzea kontzertu honetara joaten. Bueno, bidean galdu dugu, beraz. Ezin izango dut agurtu, baina, bueno, mila esker, bioi, gurekin egiteagatik eta zuen proiektua ezagutzera emateagatik, eta, bueno, zorte hon, eta espero dut oso ondo joatea. Mila esker. Eta espero dut, Nafarroan alik eta laizterren egongo gerala, bertan ere erakutsi ahal izateko. Bai. Mila esker, ondo segi. Ondo segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.